Gaurko gure gonbiatua esan da bezala, bere 3. aizkora desafioa irabazita, gustora dator, esan digu oraindik giharrak erlaxatu behar dituela, baina horretan ari da, biba, Josean Etxeberria. Aupa, Josean! Kaixo, Arratsaldeon, Josean! Txaka! Aupa, eskerrik asko, tortzegatik. Eixeri lasai. Zorionak, Josean. Zorionak. Bai, noski. Arratsaldeon da zorionak lehenik eta behin, garaipena ongi ospatu alduzu. Bai, aliketa hobekina. Aliketa hobekina. Oso ongi, bai. Esan digute gozozalea zarela, egia da gero goxo-goxoa jantzen dituela? Bai, gustatzen zaizkit eta, bueno, probeistuz ja indugula, lortu dugula hori, pues, bai. Jantxugu, bai. Josean, zure 3. apustua, irabazi duzuna, hala da, ezta? Ez gabiltza oker hori esaten balin badugu. Azken aizkorakada eman zenuenean, ze sentitu zenuen? Ikarrizko satisfazionia. Ikarrizko poza, azkenin aurkaria hundu iban neuken aurrian, eta, pues, bueno, banekin kapaz nintzela irabazteko, baina galtzeko ere aukera asko banitula banakin, eta lana ongi inan satisfazione hori izugarria sentitu nun poza. Osea, bakea. Bakea, ze polita den hori, Barruko bakea. Josean, abenduaren 7an, jakin genuen Jokin Urreta Bizkaia Baso Zabalek apustua onartu zuela. Noiz da zergatik erabaki zenuen zuk apustua botatzea? Bueno, ja abuztua bukaera alderako ja pentsatzen hasi ginen apostu bat edo nahi ginulain. Aurten urte ongi harrapatzen nahi nintzen, eta bueno, txapelketak eta naizta ez gintu noaini jokatu, uste ginun apostu bat itxita zusteko bat ematen alginula. Bagarra, bueno, azkeni ez ginen posible izan du, ez ginen Ibai Soroakin saiatu nintzen, ez ginen elkarrekin entenditu. Eta, bueno, gero ja Nafarroko txapelketa eta Euskal Herriko jokatu genitun, eta berriz oik bukatu eta gero berriro ere, pentsatu ginen berriro bertze saiakera bat itia, eta azaldu zen Jokin eta berekin egin ginen. Esan duzu, elkarren entenditzea oso importantea da, ezta? Apustu bat eraikitzerakoan egiterako garaian. Baso Zabalekin, zentzu horretan, negoziaketak ondo joan ziren, errazak izan ziren, ondo entenditu zenuten elkar? Bueno, erratzak ez ziren igual izan du, baina biek entenditu ginen, osea, bi aldetikan bazaon entenditzeko gogua, eta izan du ginen hor lanakin eta batek azkenin bakoitza bere interesak defenditu hartu, eta gero zure burun ere iten zara pelikulak ez, nola iten aldunik oneri irabazteko, joaten zara gauzak pentsatuz, eta azkenin normala den bezala haitu ginen hor errato bat diskutitzen, baina azkenin entenditu ginen eta oso pozik. Itxi ginulikan egilarran poza hartu duen, porque hori nahi ginen eta egin ginen. Hala ere, ze sentitu zenuen? Ze, karo, zuk apostua botatzen duzu, baina gero nork hartu, ez da berdina. Ez. Berak hartu zuela jakin eta pronto zer etorri zitzaizun burura? Konfesatuko dut, niri desafio hori botan nulikan, bosa aizkolari baztertu nitun, momentu enten usten nula, pentsatzen dutelkoz, igual, ez dela gainera momentuare boso iken gana ibateko, porque mailaz nik uste dut gutxi xio naizela. Eta baina gainontzeko guzietan, behar bada ilusio gehiena egiten zitena Jokin zen. Zengatik ikusten dut aizkolari bat izugarrizko potentziala daukena, eta ikararizko maila izena erakusten plazan, eta kontziente nintzen, aurkari gogorrenetako bat bera zela, baina eske ilusio gehienetako bat ere berak ematen ziten. De hecho, solasinta ditu ginen, eta ostra, Jokinekin, izango zen la leitxe eta ero zer da, eta bera azaldu da. Eta, bueno, itxi ginulikan, egi erran entzatut, sentitu nula, ere bai, poza ikararria, inikan, orain, buri erran, hemenik aurra jatontei bukatu dieta, leitxa patu da, aletu behar da, eta haike ponerse las pilas, bai. Bueno, ilusio asko daude hor, bai apustua botatzen denean, bai bera agertzen denean, adostu eta gero noski irabazitakoan, are ilusio handiagoa, azken aizkorakaden irudia ditugu, horrela irabazi zuen.
Hotxek izan dira azken aizkorakadak, 5 minutuko aldearekin, irabazi zenuen, zure ustez, zein izan zen gakoa hainbesteko tartea ateratzeko, ze bada tartea, ez da 5 minutu demora asko da? Bueno, 5 minutu atetzeko zein izan zen gakoa ez dakit errateko, porque uste dut, edozein probatan ere, edozein kiroletan kusten dugu, ez, igual, momentu batin batek ematen dio, bateri igual urratua, eta gero hortikan denbora gutxire igual tortzen dio bueltak, ez, eta orduan, pues, azkenin hau hemen hilabetetik hilabetera, astetik astera asko aldatzen da persona berdina eta gaur batek jazten du bihar bestiak. Baina irabazteko gakoa izan duzen nik uste dut eur gogorrak eramatia, porque bera golpe izugarriko aizkolari bada eta oainik, ni baino urte gutxi jotu aizkorin, eta eur gogorrak eskatzen du ofizio gehiago. Eur beratza, huts asko, igual, bertze karentzia asko tapatu ditzakezu indarrankin, eur gogorrak eskatzen du ofizio gehiago, eta nik uste dut ni hori bilatzea joan nintzen. Eta horre gontzen gakoa nola bat ere, ez? Apostuaren adostasunean, ez? Zu joan zinen egur gogorren bila, ez da? Bai, hori da, diskot hori da, nik apostu egiten haikin helikan ere, ja, pentsatu nun haikin helik egiten, hemen aurke egiteko neri lana luzatu harra do, eta azkenin hogeita, 6 irurintzeko eta 12 erdikoko lana hartu genuen, eta, nik momentu hortan taldekirikin Antonio eta Atxare antziren mailan, eta, elkarrekin hitz egin dut, eta, kanerdikuk hartuko txuguk, eta eurra gogorra eraman, eta, lana luzatu eta ofizioko gauzapatu ez, eta hori izan duzen, Kantabrikon haigin helikanan ja diskutitzen hori hain nintzen bentsari bai. Galderatxo bat hori dela eta asko interesatzen zaidana, markatuko diazu. Egur gogorroiek nondik ateratzen dituzte. Hoi ezakit, hoi... Esan daiteke. Esango nizu, baina taldekideak haitu ziren lan horietan nik ez nun... nintzen jeustaz preokupatu. Ez dizu esan behar, Arit. Prestakuntza. Ez zertaz preokupatu eta... Taldekide galdetu berko dira. Taldekide honak eukitzeak ze garrantzia dauka. Ikaragarria. Hori asko da. Ez du nik segurran asuntuan eta ezer ere preokupatu garrik izan du nik egin. Osea, erraten ziaten egin eta punto. Eman egurra, ez? Galdetu jazu zen bat ardi dituen. Galdetu jazu. Kusiko dugu. Ea zer gertatzen. Hainbat eta beste. Ondo, behin baino gehiagotan aipatu duzu Kantabriko nola agertu zen bera, eta bera agertu arte etzenekien bera agertuko zela, ala horrera izaten dira filtrazioak edo esaten dena, ez? Espero dugu hau etorriko dela, ez? Edor, haize soinuak izaten dira? Izaten dira, bai. Haitzen duzu, haituan itun irula hau izen, bera zen bat, haituan duna, eta bera azaldu zen, nik pentsatzen duna azalduko zela norbait gehi hori bai, erran, azkenin entzuten txuzu, gauzak erraten txizute, eta nio bera bakarrik zeon, eta bai, hoitzen naiz, atetik sartu nizelikan, nervioso, ikusi nun beraan, eta, ilusioa bai, ikararrien, jo nervioso ere bai, eta, maian jarri, eta diskutitzera. Eta esan diguzu, 5 baztertu zenituela, esan dezakegu zein diren? Bai. Nor baztertu zenituen? Momentu horretan baztertu nituen Iker Vicente, Julen Alberdi, Mikel Larrañaga, Eneko Taño eta Odei Ezpeleta. Ados. Eta etorkizun batean, beraien aurka ikusten duzu zure burua, horrelako apustu batean, esan nahi dut? Gustatuko zeiten. Mailaz mejoratzen joaten naiz dudarik gabe. Ni apostu gustatzen zaizkit eta dudarik gabe ez. Niretzako amets bat izango zen, baina horretako maila asko hobetu barra duket, baina adibidez Iker Vicenten aurka Tolosan jokatzia 40 erdikotara, garai batean Migindegia eta Donatok intzuten bezago izango zen amets bat, bagarra. Lortuko dut inoiz ere maila hori aposturi inalizateko, ez dakit. Behar bada azkar, behar bada mantso, behar bada inoiz ez dakit. Baina ametsa, bai. Kantabriko izan zinen baita ere, Xabier Orbegozo Arrillarekin, kasu horretan ez zineten entenditu, zineten akordio batera iritsi, behar bada etorkizunean egon daiteke zerbait edo sortu liteke zerbait hortik? Bai, sortu daiteke. Momentu horretan ez ginen entenditu, berak martxoan jokatzeko botariazun, eta nik martxoan ezin orain momentu enten deskansatzen. Agenda kontuak zeuden horrez, Agenda kontuak zeuden hor. Eta, hori dela eta medio, ekainerako hitzein ginen, baina ekainen ja beruak eta etortzen direla, eta gero abendurako hitzein ginen berriz, baina egile da abendura urrutik gelditzen dela, eta izan daizkela 1000 gauza ez, pasatu horrorako, eta
azkenin gelditu ginen, pues hortan, gerogo berriz ere interesa baldin badu hitz egiteko, eta bai, posibilitatea hor dago. Orduan agian oraindik izango da apustua, agian. Agian bai, aterik ez dut itxiko, agian Oso bai. ongi, zoragarri. Zer dala bilzu orain buruan, zein da urrengo zure erronka atxeena bukatzen denean? Bueno, orain momentutan atxeena hartu beharra dut, ze, bueno, bizkot justo akitu nun ondarrerako ja, eta gero, pues, ez dakit, errateko, ekit jokatuko txugula txapelketak, Nafarrako binakako txapelketa jokatuko dugu San Ferminetan, eta bueno. Ferminetan, udara begira orduan. Bai, oik ekiu aletuko direla, fetxak aletuko dire. Bikotekide aukeratuta daukazu, dagoeneko? Ez, bueno, federazioak egite ditu bikotekideak, eta orduan ez dakin horrekin nahiko naizen. Oida, tokatzen nakin, gustora iko naiz. Ekit lagun hona izango dutela eta aurkaik onak izango ditutela, así que egin dugu albezaino bekina. Eta, bueno, apostuak nahi dute egiten segitu, baina orain naiz kapaz errateko zer. Oso ongi. Inoiz irabazi duzun apusturik divertigarriena? Edo inoiz egin duzun apusturik divertigarriena? Ez du aizkoran izan beharrik, Baduzu bat emat gogoan? Xelebreren bat. Xelebreren bat? Ez zarazu horietakoa izan? Ez. Erran ez, igual pixkot aspergarri ere. Zobera, ez dakit, naiz oroitzen nola... Zu butanoarekin mendian gora eta ez zara igo? Ez dakit kapazango nintzen ere, izaten da mendi txikilla. Hori ere... Paketa polito do. Butanoarena ere divertigarria,